Kaixo, ariketa honetan ematen dizkigute bi grafiko eta esaten digutena da ardatzaren noranzko positiboan hedatzen dela uina. Eta grafikoetako informaziotik abiatuta bilatu behar degula hainbat ezaugarri. Hau da, periodo, maiztasuna, uin zenbakia eta uin luzeera. Periodo eta maiztasuna bilatzeko begiratuko dugu IT grafikoan. Beraz, ez dakit ikusiko den, baina hemen begiratu beharko genuke IT grafiko honetan eta hemendik aterako genuke zein den periodoa. Batzutan periodo bakarra hartuta zaila da, orduan agian egin behar dena da hainbat hartu eta zati kopurua. Bale, kasu honetan periodo da 2 segundu, ondorioz maiztasuna izango da 0,5 Hz. Landa ezagutzeko begiratu behar dugu I-isa grafikoan. Landaren definizioa da vibrazio egoera berean dauden ondoz-ondoko bi partikulen arteko distantzia. Orduan, da distantzia hau. Beraz, distantzia hori da 10 zentimetro, beraz 0,1 metro. Uin zenbakia faltatzen zaigu eta uin zenbakia 2pi zati landa da. Beraz, ordezkatuta daukagula 20 pi metro berminus bat. Behatalean eskatzen digute ondorioztatzea inguruneko puntu baten abiadura eta azelerazio maksimoak. Horretarako behar dugu lehendabizi ekuazioa. Ekuazioa lortzeko ezagutzen dugu amplitudea. Amplitudea grafiko honetatik ere ateratzen dugu, da elongazio maksimoa, beraz da 5 zentimetro, beraz 0,05, sinu omega da pi, zeren omega da bi pi bider nu, hau da, bi bider pi bider 0,5 gelditzen da pi t, ken kx, ken zeren mugitzen da noranzko positiboan. Izango da ken hogei pi x gehi fi. Fi hau ateratzeko jakin behar dugu zein den posizioa eta elongazioa, adibidez T berdin 0 denean, hemen daukagu lehendabiziko partikularen elongazioa dela 0, oreka posizioan baita, beraz, egingo dugu ekuazio honetan daukagu 0 berdin 0,05 bider sinu fi, eta ondorioz fi berdin 0. Urdinez dagoen hau da kosinoarekin egin detena, gero ikusten dugu. Beraz, izango genuke edozein partikularen elongazioa edozein momentutan sinu funtziopean adierazita dela 0,05 sinu pi t ken hogei pi isa gehi 0, beraz, ez dugu adierazten nazioarteko sistemaren unitateetan. Imaginatu adierazi nahi degula kosinoaren funtziopean, orduan kosinoaren funtziopean izango genuke berdina 0,05 kosinu pi t ken hogei pi isa gehi fi. Baina fi hori ezberdina izango da. Zergaitik, posizioa lehendabiziko partikularen, 0 puntuan dagoen partikularen elongazioa t berdin 0 denean 0 da, berdina, hori ez da aldatzen, beraz, izango genuke 0 berdin 0,05 bider kosinu fi. Angelu baten kosinu 0 baldin bada, angelu hori izan behar du pi biren, adibidez. Orduan, pi biren ordezkatut izango genuke edozein partikularen elongazioa edozein momentutan dela 0,05 bider kosinu pi t ken hogei pi isa gehi pi biren, nazioarteko sistemaren unitateetan. Hemen aldatzen dena da kosinuarekin barruko argumentuaren lehendabiziko bi termino hauek ez dira aldatzen dena da hasierako fasea, pi biren, nazioarteko sistemaren unitateetan. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazu mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizut. Beste bat arte.